kaixo Hirukote. Kaixo, bueno, badakitzuek hemen lanketa basabiziela egiten, basabizia hausnartzen iraunkortasunan inguruan, eta nahi dut hori proban jarri. Horretarako joko bat ekarri dut, animatzen zari jolastera? Bai. Ba, guazen. Jokatu. Mapa aukeratu, landa eremua hiri txikia, hiri industriala. Hiri txiki? Bai, hiri txikia. Hiri txikia, bai. Aldaketa klimatikoa zein kutsadurak ondo bizitzen zailtzen duen mundu bat sortu dute. Iraganean egindako akatsak zuzentzeko eta karbono aztarna murrizteko aukera duzu, baina kontuz, ez duzu denbora gehiegirik. Bale. Bale. Jarraitu, eta zein bidu? Ba, zigola ere. Bale, bitxo. Euspanelak beti ematen du energia berdina, bai, ez gauetan itzaldu egiten da, eta ez faktore askoren araberakoa da. Faktore askoren araberakoa da, ez? Ba, igual, zikin dute egoten badie edo lako zerbait, nik uste bai, potentzia da gutxia mutundu dela. Bai. Supongo. Onartu. Ondorengo zein materialak behar du denbora gehiago egoera naturaletan deskonposatzeko. Beirazko botila, tetabrika edo sagarra. Bai, sagarra ez. Beirazko botila edo tetabrika. Tetrabrikak dauin da... Dauko kartoia. Bixak. Eta gero beirazko botella, oza, da beira hori den. Igual beirazko botella, Bai, Igual, beirazko botella. Bai, ondo. 2008an temperatura igoera globala urrengoa izan zen. 3,2 gradu, 1,1 gradu edo 0,5 gradu. 3,2 gradu asko dela. Mira, nik batko bat izango da. Batko bat? Bai, ez onguan asko begeixo, baina izan da oin geixen nindaben, nik batko bat izan. Bai. Eta joku bai erreparatuta, ikusi dugu da zela hiru eremu. Landa eremua hiri txikiak eta hiri handitan, eta ze uste duzue, nunko gatzka dela uste duzue? Ba, igual handoen bera gixau landa eremu baten, ez? Azkenen naturgune baten gauz, eta, bueno, baina, gero bai, hiri zati bat bai dauko. Bai, ez industriak eta ikusita kanpuan. Bai, azkenean hemen daukogu industria asko inguruen, ez, fabrikak bat ezpe. Bai. Eta hori bai, hiri txiki baten ezagorrixak bai beteten dau, ez? Bai. Egotean naturgune baten, azkenean egun asko aukeria, egoteko espazio berdetan, ez? Eta bai, bueno, umiendako bat, ez? Bai, oza, sormena garatzen dago, umiendako, bai, txabolak itzeko aukera, zuhaitzetan jolasteko aukera, ez dakit, azkenean euren artean erlazionatzeko beste modu bat dala esango nauke. Bai, eta bai, hezkuntza sistema desberdin bat bai lantzeko modu bat da, erabilita olako paisajeak talan gertutik ikusteko, ez dakit bioko gauzak edo. Bai, azken natura desberdinetan bai alde landu gauzak. Hor moden bion, zarefan torre basora eta ikusi, Bai, hemen ikusten da, kasunetan dabitzela almenen hori proiektutan eta adibidez klasiak eta kanpuan emuteko eta hor ikusten dira egurrezko plataformak eta klasiak emuteko eta nik uste oso onuragarria dela. Eguraldi hona ditzen dagoenien, eguzkisa hartu eta... Bai, eta klasiak kanpuan emutia. Klasiak kanpuan emutia. Eta lasaigarria behar da izan, txorixekin, txorixen zaratia. Bai, azkenien, bai, natural... Bueno, aipatu ditugu herritik urrun egotian abantailak, baina nik uste dut beste desantaila batzuk badazela, adibidez aldan izan moduan garraioa edo. Bai, azkenien egoera honekin pilatzen die pila bat kotxiak eta ez dakit, gehien bat, igual umiak patinetian etorriko die, baina asko gondio kotxia erabiltzen dago etorteko eta ez da oso egoki gorutza zateko pasua. Bai, gero bai industria zinguratuta egotiak, ekartzen da apur bat, goizetan sortzen da atasko bat moduen, ez? Bai. Eta horrek azkenean bai aldo ekarri arriskuren bat, umientzako eta holan, eta horretan badie patinetien, hor sortzen da ataskua, nik uste dut, ez
dela oso segurua, jendean dako. Ja, bueno, baina, ikusi da, en plan, azken urtietan, gero eta jende gehiago hasi dela etorten patinetien, bizikletan, oinez, nik uste dut hori bai dela... Bidegorritxek eta holan. Bai, eta adibidez gure... Bidegorritxea goizetan egoten da bete, eta... Bai, hori da. Eta gainera, gure egoeriakin, gu batxiko ikasleak ondu nartuan gehixenak, oinez etortzen dela esango nauke, Hauetatik zein ez da energia berriztagarri iturri bat, haizea ura gas naturala. Bale, gas naturala ez da berriztagarri. Eta ura da, bale, bai. Gas naturala. Gau bai, hau lortzen dugu. Bale, etxe batean energia gehien konsumiten duten tokia da, sukaldea zela logela. Sukaldea, ez? Sukaldea, bai. Bueno, jokonbi bai atera di apur bat, energiai buruz hainbat galdera, ez? Ez dakit, plaka solarrak, sukaldean konsumoa, eta holako beste gauza batzuk, ez? Eta gero bai almenen baduko energiai buruz hainbat proiektu. Bai, ez, egon ginen bileretan eta ikusi gabe moduen, urten ziren proposamenak bai bileran, eta gero bai letara eruen gauenien, eta bai urten ziren plaka solarren erabilerak, almenen beruakin dagoen arazoak, eta holako hainbat, ez da arazo. Aukera honena, muten daudela ipintzea, plaka solarrak, ez, sortzeko energia eta holan, baina gehiago zentratu ginen apur bat, sortzen dugu energia ez galtzea, ez? Azkenean berogailuakin sortzen den berua, almeneko erekinak dauko arazo bat, ez dagoela ondo aprobetxetan, ez? Galdu itxen da energia hori, eta bero hori kanpora faten da, ezpe egunetan hori ekiditzea importantea da. Gainera eukidu bastante arazo horrekin, ez? Bai, beroakin eta holan berogailuakin bastante arazo eukidu. Baina, bueno... Azkenien horrekin, hori arazo horrei konponbide baten mutiak, azkenean almen energetikoki efizientiagoa itxia ahalbidetzen dau, eta nik uste hori dela proiektu honein helburuetako bat. Azkenien... Gainera, edifizio handisa izan da, espazioa bai bada hor tetxuan ere bai. Bai. Baita, aipatu dauen proiektuan bebai, urten zen jangelakin eta bebai beste hainbat arazo, bai espazioakin eta maixak zurrunak eta lekadurakin eta arazoak bebai egon ziren hainbat proposamenez. Bai, hau dieta orekatua bat sortzia eta bai erabiltzea hemengo produktuak, olan ja hemengo nekazariak abeltzentzak eta hori halko ziren. Indartu, sustatu, bai. Bai, gertuko produktuak badaukagu nik uste dut, bai honetan. Eta gainera, kalidade honekoak dienez, erabiltzea jangelan nik uste dut positiboa izango zela, bai. Bai, onuragarria izango zen, bai, hemengo umiendako eta azkenean euren azteko prozesuan, azkenean onuragarria da, hemengo produktuak, hemengo dieta osasuntsu bat, ez dakit, lekua jarreparatuta bai, apur bat, salat eta kontroletia euren mugikortasunerako. Eta bai, igual sasoiko produktuak hori da, bai. Sasoiko produktuak hemen, nik uste dut sortzen dien, nekazariak ekartzen dagoen produktuak, alitxo aurkitzu gainera presion baten, eta gainera hemen gertu. Orduen nik uste dut hori txarra izango zela. Eta gainera hemen bai dauko boiotegi bat eta hortu ez da biela emuten produktu asko, baina... Zerbaitetan, gainera holan umiak bai ikasitzen da behapur bat nekazaritzan mundua eta oiotegiak eta hori da azkenien. Eta erosakarra bai daukoan konpostadora batzuk, orduen prozesuan ikustia ez, gero eruteak konpostetan janarixa, bebai positiboa da, ikustia zelan itzen den hori. Zelan, birziklatzen da bebai janarixa ez dana jaten, emutia oiu eta hori dana. Hori da, bai. Da, prozesu hon bat. Nik uste azkenien
Oraingo egoerakin, bai klima aldaketan eta egon dien arazoekin, temperatura aldaketak eta globalizazioa, produktuen globalizazioak eta eduki dauenak, azkenean onuragarri izango zela bertako produktua, azkenean globalizazio hori eteteko apur bat. Ez bakarrik hemengoa, bebai sasoikoa. Eta azkenean horre dakar garraio, batzuk izan duzun adibidez, garraio atzetik eta horre CO2 isurketak eta atmosferako gazak eta hainbeste larritzen dauen klima aldaketa hori, temperaturak, azkenean asko hitz egiten da horrena, baina ez dakit kontzientzia aldetik danok... Bai, asko esaten da kontzientzia dagoela, baina gero jentia ez da prest bere erosotasunetik irtetzeko, horrei aurre itxeko, adibidez, kotxi hartu beharrean autobus hartzeko, edo bizikletia, edo diru gehiago pagatako produktu baten gatxik, baina da onau atari dana. Azken urte hauetan, adibidez, garraio inguruenez, jentia bai etorri dela gehiago oinez, itxi dau kotxea alde batera, eta horako gauzak bai hasi gara itxen. Bai, mugikortasun astea eta holan ez, deitzen dienak. Bai, hori sustatzeko gauzak. Bai, horregatik, azkenien egon diela bai proiektuak aurrera eramateko edo kontzientzia hori bermatzeko, azkenien garrantzitsua da mundu dana konturatzea arazo erreal bat dela eta horren aurrera pandemi garela. Eta orduen, gure belaunaldiai begiratuta, gu etorkizuna izan da, gure kontzientziak garrantzia handia badaukola uste dut. Baina nik uste dut bai, kontzientziatuta egotiaz gain, nik uste dut goialdetik bai etorri bitiela lege batzuk edo lan, bultzatuko da bienak kausa ho edo lan, guztiz eteteko, ze azkenean ez badotu derrigortzen edo zehose itxera, normala da ez betetzia. Hori da. Hori. Esan duena, erosotasun horretatik batzutan bultzatu hori da, bultzat biharrezkoa dela.